proiektu berritzaile bati buruz hitz egingo dugu, eta Mikel ekarri dugu, gidoilari lanetan zabiltzarako Daniela. Zelan esango dugu, ekimen berritzaile honetan nola aurkeztuko dugu? Bueno, artefaktua izena igual ondo etorlekioke, ez? Guk esaten diogu ekintza transmedia edo, eta egia da halako hitzak oso ponposoak izaten direla. Atzean zer dagoen, dago istorio bat, hori da nik uste dut denaren hasieran edo denaren funtsa hori da istorio bat kontatu nahi genuena. Eta kasu honetan, erabaki dugu kontatzea ez bide bakar batetik, hau da, konta daiteke istorio bat, liburu batean, konta daiteke istorio bat telesailo batean, pelikula batean, edo, pentsatu dugu nahastea bide desberdinak, eta horrek ematen dio nolabait, transmedia abizen hori proiektu honi, edo ez. Gauza asko batuko dira, proiektuak ari ezberdin asko izango dituelako, baina euskeraz egindako ekoizpen berritzaile hau izango da, ezinbestekoa da, geupe pilak jartzea. Mikel honetan, mundua arinduelako eta euskarri ezberdinetatik jasotzen dugulako informazioa eta entretenimentua eta egon behar garelako. Zalantza barik, eta egia da, gauza batzuetan zinezkoa dela, ikusentzunezkoen munduan, denok dakigu, oso importantea da eukitzea baliabide asko, ez? Eta ezingo dugu konpetitu Hollywoodekin, edo kanpotik gero eta telesail gehiago iristen dira gure pantailetara. Baina nolabait nik uste dut guk konpetitu alduguna da gugandik eta kasu honetan euskaratik sortutako istorioekin, ez? Beti eukiko dute zerbait desberdina, beti eukiko dute gure publikoarekin konektatzeko berezitasunen bat, ez? Eta gu horretan saiatu gara, kasu honetan ere, Enborra, proiektu transmedia honen Enborra website bat da, webgunean, ITBren webgunean ikusi ahal izango duguna. Eta, telesail laburtsoa da, 6 atal izango dira, atal bakoitza 10 minutu ingurukoa. Eta, baliabidea dira noski, guk ditugunak, eta ez dira lehen esan dudan bezala, ez dira ez Hollywoodekoak, ez dira beste katea handi batenak, gurea dira, baina kontatu dugu istorio bat, hemengo bi gazte protagonista dituena, eta hori bada gauza berezi eta bereizgarri bat